Arratsaldeon lagunok, kasetaguneko saio berri honetara. Jurgi Bilbao nauzue, eta lehenengo eta behin eskertuko nizueke komentarioen atalean ondo ikusten eta entzuten da estela komentatzen badidazue, konfirmatzen badidazue, norbaitek ikusten dut badagoela norbait konektaturik, eskertuko nioke komentarioen atalean ondo entzuten da estela konfirmatzen badazte. Eta hau esan da, gaurko saio honetan, gaurko ordu erditxo honetan, 1G, 2G, 3G eta terminologia honen inguruen arituko gara. Ziurantzean, gehiengoak nonbait irakurri edo entzun duzue, batez ere gaur egun erabiltzen ditugun 3G, 4Garen kontu hau, baina, bariteke, norbaitek ez jakita zer den, eta honen inguruan arituko gara. Sare mugikorrak nola eboluzionatzen joan diren denborarekin batera. Azken finean, bertan diapositibaren irudian ikustezakezun bezala, antena batzuk daude, bata bestearen artean konektatuta, kablen bidez, eta, hortik doaz tiroak, gure mugikorretan dagoen internetaren inguruan, hauen abiadura definitzeko kontzeptu bat izango litzateke, hain zuzen, diapositibarekin aurrera eginez, txarlarekin edo sezioarenek hasi aurretik, bere bai, komentatzen dutzuet, eskumatara duzuen komentarioen atal horretan, entzun dezakezuela, galdetu aldozuela, kurri duten zaizkizuen duda guztiak, eta, ni pizkanaka nozbeinka komentario hauek irakurtzen saiatuko naiz, txarla ematen noan hainean, eta aldudan hainean bere bai, duda horiek argitzen jago naiz. Hau esan da, gogoratuta, esan da, moduan gaur egun modan edo nahi entzun dezakegun kontzeptua da, batez be 5G-arena, orain etortzeko dagoen azken zenbaki izango litzateke, 5garren G-a. G letra generazio hitzetik dator, eta, zenbakiak orden bat, kontu guzti honi orden bat ematearren izango lirateke, gero ikusiko dugu moduan. Esan bezala, espaldi honetan 5G teknologiaren berri entzun dugu edo non, batez be publizitatearen arloan, bai anuntzioetan, bai iragarkietan, ikusi dezakegun nola enpresa handiek, bai alde batetik hardwarea edo gailuak saltzen dituzten enpresa handiek, eta bestetik datuak, internetera konexioak saltzen dituzten beste enpresa horiek, nola erabiltzen duten 5Garen termino hau haien iragarkietan. Beti ere, innovazio aldetik azkenengo eskaloian daudela erakutsiz. Eta, baina 5G baino adin hau, guk gure gailuetan gailu bat erosten dugunean, orain arte behintzat, 3G edo 4G izango litzateke normalena, gure gailuek. Beraz, 3G eta 4Grekin funtzionatzen dute gaur egun. Eta, azkenean hainbeste G-ekin konfundiute egon altzarea, baina ze da G-en kontu hau, nik labur esan da, esango nuke gure gailuek duten internetan neurtzeko metrika bat izango litzateke. Zenbat eta zenbaki altoagoa erabiltzen
gure gailua erabiltzen ari den interneteko abiadura ere bai, handiagoa izango da. Bai? Hau esan da, eta diapositiban aurrera banoa, hemen ideia bat egin daizuen, bai? Apurtze denbora izan duen evoluzioa kontu guzti honek. Telefono mugikorrak hasi zenetik, azkar eta etengabe evoluzionatzen aldi ez, ezta? Hor ikusi dezakegu irudi batzuk, gailu batzuen irudia, nola lehenengo telefonoak, 80ko hamarkadan, hau baina harina bere egon ziren, baina 4Garen kontua 80ko hamarkadan hasi zenez, bertan hasi dugu kronologia bere bai, ezta? Gero, 2G 80ko hamarkadan ikus dezakegu mugikorrak analogikoak jarraitzen dutela izaten, ondoren egingo dugu apurtzuet sagonago 2Garen aldaketak zer suposatu zuen hamarkada honetan, bai? Eta batez be, aldaketarik handiena edo nabariena nire ustetan behintzat 2000garren urtea sortatuko da, ezta? Smartphone edo mugikor inteligente hauen salmentak gora egin ala, ikus dezakegu nola mugikor analogikoak baztertu eta beste mota bateko gailuekin hasi garela, hain zuzen be, bueltan handiago izaten hasi dira berriz, mugikor guztia da pantalla eta botoiak desagertu egin dira, eta erabiltzeko modua desberdina. Beraz, ez da hardwarea soilik aldatu, baizik eta barruan ere softwarea aldetik evoluzionatzen doaz, paraleloki, eta bertan da agertzen den unean 3G ondoren sakonduko dugun bezala, aldaketa handi honekin, interneten erabilera gure gailuetan, interneten erabilera suposatu zuelarik, ezta? 3Gak hainbat arazotxo izan zituen eta 4G harin etorri zitzaigun, behar bada batzuk gogoratuko duzu, 3Gan YouTubeen bideo bat ikustea, ez dela berdin 4Garekin ikustea, ezta? Beraz, 3Garekin behar bada pixka bat abiadura eta datu horiek aurrezten saiatzen ginen, ez baitzegoen dirua soberan, eta 4Garen kontuarekin aldiz, gaur egun bideoak zuzenean ikustera, deskargatu gabe ikustera, ohitu gaituzte, ezta? Eta, hor amaitxarren 5Garen kontu hau 2020ko urte honetarako pentsatua zegoen, baina, pandemiaren kontu honekin atzeratu egin den zerbait da, enpresa handiek badinotzuten bezala, saltzen hasi diren arren, ezta? Ikusten duten moduen, momentu orain arte ez dago zalantzarik, gogoratu komentarioen atalean zalantzak eskerri alditu zuela, nik irakurtzen joan alizateko eta alizan eskero, zalantzarik argitzen. Beraz, orain arte esan dakoa zer da genen kontua izango lirateke, lehenengo, 2Garren, 3Garren, 4Garren eta 5Garren generazioa gure gailuen interneterako konexioen abiadura neurtzeko metrika bezala, ezta? Pizka bat sakontzen badugu, ordu horretan ez dago askotarako denborarik, baina pizkatxo bat sakonduz, 1G suposatu zuen hasiera, gogoratu garai hartako gailuak, ez da, telefono txarrori. Eta, lehenengo G, lehen belaunaldiaren laburdura izan da. Telefonia mugikorren gertatuko lehenengo jauzi handi bat, holan esatearren, oraindik konexioak analogikoak dira, baina behintzat gailutik antenerako konexioa digitala suertatu zen, ezta. Ezen oso segurua, alde horretatik elkarrizketak ez zeudelako zifratuta, eta beraz, erraz esan barrezan, hauek hartu edo pintxatzea, ezta. Horrez gain, besterik, ahotsa besterik ez hauen transmititzen 1Garen bidez. Beraz, ondoren ezagun egin ziren SMS deituriko mezuen sistema 1Garekin ez zen existitzen. Beraz,
deiak hartu eta jaso edo egiteko soilik balio zuen konexio digitala antenarekiko. Hurrengoko eskaloira igoz, 2Garen bigarren generazioaren eskaloira igotzen badugu, hor irudian ikus dezakezue ja mugikorrak apurtxu bet diseinu aldetik gero eta txikiagoak dira, pisu gutxiekin, poltsikoan erraza dezagun, eta baina, botoiak analogikoak jarraitzen dute izaten, botoiak dituzte, baina hasi dira pantailak izaten, eta, beste zenbat gauza ere egin ditzakegu, segurtasunaren aldetik, 2Garekin pixka bat seguruagoa zen, zifratua, eta horrez gain, lehen aipatu badugu 2Garekin soilik deiak egin zitezkeela, 2Garen kontuarekin mezuak ere bidaltzea posibilitatu zuen, ezta? 2Garen kontuak. Nire ustetan, apurtxoet salto handiena, evoluzioa eskaloi guzti hauen artean, behar bada eskaloi bikoitza izango litzatekeena, smartphoneen sarrera izan zen. Bai, orain arte erabiltzen genituen mugikorrak, analogikoak, botoi bidezkoak eta egin genezake, deitu mezuak bidali behar bada argazkiren bat atera eta justo, eta puntu honetan, 2000. Hamarkadan, smartphoneak merkatarazten dira. Berez, smartphoneak salto handia suposatu zuen gailu hauen erabileran, zeren eta orain arte genukan telefono mugikorra ordenagailu baten bilakatu zuten, eta gaur egun poltsikoan daramaguna ez da telefono soil bat, baizik eta ordenagailu bat da, zeinekin egunero, zenbat, gero eta gauzak gehiago egin alditzakeguna. Hor diapositiban ikustezak zuen bezala 2.5G tarteko fase bat dago, gutxi iraun zuena, eta smartphone hauetan garrantzitsuena ondo gogor jo zuena 3G izan zen. 3Gera eta teknologia horren erabilera masibora igabetzeko aukera eman zigun. Horrekin batera, arazo beharri bat sortu zen, noski, ez da beti dana ona izango, eta zen hain zuzen ere, nazio mailan instalaturik zegoen, implantaturik zegoen infrastruktura, ez zela nahikoa, demanda guzti hori jasotzeko, beraz, erabili nahi zuten pertsona gehiago zeuden ahal zutenak baino. Hori dela eta, gaur egun gure mugikorretan ezagutzen dugun 4Gea agertzen da harin, aipatu dugu zen, arazo guzti horiek konpondu ahal izateko. Eta 4Garen kontua, berritzaile izan zen, batez be, aldaketa handiena, nabaritu zen aldaketa handiena, konexio edo internetera geneukan konexioen abiaduran zegoen. Datuen transmisio abiadura handitu egiten da, nabari, orain arte 3Garekin behar bada YouTubera sartu eta bideo bat zuzenean ikusteko nahikotxo denbora behar zuen kargatzen, eta 4Garekin aldiz, 4Ga konektaturik duzuen einean, wifi batera konektatuta egon beharrik gabe, datuen bidez, YouTubeko bideo hori klikatu bezain laster ikusten hasiko zarete. Eta berez, ikusten zoazen einean, kargatzen doaz, hurrengoko segunduak. Beraz, hor, nahiko aldaketa handia supotsatu zuen. Honez gain, konturatuko zinetenez, G guzti hauen
kontuak ere bai gure gauzak egiteko modua nahiko aldatu du, batez bere gure artean komunikatzeko modua, ez da? Bere garaian telefonoa asmatu zutenean gertatu zen bezala, gaur egun ere teknologia berri hauek gure egunerokotasunean eta gure egiteko moduetan aldaketa handiak suposatzen dituzte, ezta? Batez be, ohartzen bazarete, jada ez du ia inork SMS lehen 2Gak posibilitatzen zituen SMS mezularitza sistema erabiltzen, baizik eta internet erabiltzen datuak kontsumitzen dituzten WhatsAppa, Telegrama edo beste mezularitza sistema batzuk erabiltzen hasi gara. Non, argazkiak, ahotsa, bideoak eta multimedia ugari bai jaso eta bai bidali dezakegun. Beraz, aldaketa nahiko nabaria da. Diapositibak dioen bezala, konexio hori IP protokoloan oinarritzen baita erabat. Gure etxeko konexio bat izango bazan bezala, ezta? Gure router bat, gure mugikorra, etxeko router bat izango balitz bezala bilakatzen da. Eta sistema sare horrek sare kableatuak eta haririk gabeak bateratzen ditu. Beraz, posibilitatzen du haririk gabeko konexioak izatea. Eta, maitxarren 5G, hemen etorkizun hurbila bezala aipatzen dugu, badira ja urteak entzuten gabiltzana kontzeptu honen inguruan, baina badirudi etortzen amaitzen ez den zerbait dela, berez hasieran aipatu dudan moduan, nahiko enpresa nahiko txok, batez be, handienek gure inovatzaile bezala posizionatzeko helburuarekin behar bada, publizitatzen dute, marketingaren kontu guzti honengatik, behar bada telebistan, behar bada egunkarietan edo irratietan entzun eta irakurri izan aldugu, ez dakit, adibidez, smartphoneak saltzen dituzten enpresa handiek, haien ezaugarriak, bere gailu berrien ezaugarriak aipatzerakoan, segurantzean 5Grekin kompatible direla komentatuko dute, edo baita datuak saltzen dizkiguten, mugikorretarako datuak saltzen dizkiguten enpresek, haien 5G konexioez arroitz egingo digute, eta, gaur egun esan be, nazio mailan badirela gune batzuk garrantzitsuenak, non instalazio mota hau berez eginda dagoen eta disfrutatu alduten hauen abantailez, baina ez da zerbait generala, beraz, guk behintzat ezin dugu oraindik 5G erabili, ezta. Baina, honen inguruan ezaugarri batzuk aipatzearren, garrantzitsuena, abiadura, batez be, nahiko handitzen da. Ja nabaria izan bada aldaketa 3Gtik 4Gera, diotenez, ez dakit, ez dudan ez probatu, ez dakitzuet esaten ziurrik, baina diotenez, askoz ere, nabariagoa izango da 5Gak gure gailuei emango dien abiadura interneten, ezta? Eta honek, batez be, pentsaezinak diren gauzak posibilitatuko digu egitea. Bestalde, konexio potentzia ere bai hobetu egingo da, eta, adibide batzuk jartzearren honen inguruan, esan YouTubeko edo zein multimedia plataformetan, bideotransmisioak, zuzeneko bideotransmisioak, HD formatuan ikustea edo igotza posibilitatuko dua 5Gak. Beraz, ez soilik 4Grekin egin genezaken bezala,
bideoak zuzenean ikusi deskargatu behar izan gabe, baizik eta bideo horrek zuzenean ikusiko ditugun bideo horiek, orain arte ohiturik gauden kalitatea nahiko hobetuko dutela esan nahi du, ezta? High definition delarikoa. Bestalde, zer gehiago, konexio kopuru itzelak aldi berean, beste pare bat adibide jartzearen, autoadimenduen sektorean ere bai, batez be hauen autoadimenduen navegazio hobetuko dute autoadimendua, auto edo kotxe gidari gabeko autoren inguruan ari gara mintzatzen, hauen navegazioaren nahiko hobetuko da, posizionamendua asko zehatzagoa izango da, eta istripu gutxiago suertatuko dira inguru horretan, eta horrek aurrera pausu handi bat suposatuko du gidari gabeko autogintzan, ezta? Bestalde, beste azkenengo adibide bat esatearren hobekuntzak, sanitatean ere bai, telelaguntzako kirurgien kontuarekin, ez dakit, egin beharreko operazio kirurgiko baten espezialista munduko beste puntan izan da, zuzeneko batean egon liteke bertan dauden medikuei laguntzen, edo inkluso berak operali lezake erroboten bidez eta zuzeneko baten bidez, ez da, guzti hau presizioa emateko, potentzia eta abiadura, batez be oso garrantzitsuak dira zentzu honetan, eta bainotzuet hauek pare bat adibide dire, baina boskaren kontua gogor datorrela dirudi, ez da. Esan duten moduen gaur egun boskarekin bategarriak diren gailuak badeko guz, saltzen ari dira da, baina egizateko boskesarea ez dago guztiz esarrita, ez da. Esan dutzuetena puntu batzuetan, Madrilen behar bada, Bartzelonan, hiriburuetan, behar bada instalatu dira zenbait gailu eta posible da hau erabiltza, baina normalean oraindik ezin dugun disfrutatu gauza bat da. Eta, nahiko txotxapa bota dutzuet, garrantzitsuena saio honetan, niretzako behintzat, zuek argi izatea gen kontu guzti hau zer dan, ez dozue jakin behar zer egiten dauen bakoitzak eta desberdintasunak, berez, saiotxoa pare bat datu gehiago sartzearen izan da, baizik eta garrantzitsuena zer dan gen kontu hau eta, zuek erabiltzen duzutena 3 eta 4 eta datorrena 5. gea, behintzet hurrengokoan entzuten edo ikusten duzunean zeren inguruan hitz egiten ari diren jakinaraztea. Labur esan da holan pare bat pintzela da, gogoan izan dezakezuen, konexioaren inguruan kontuan eduki behar da gure herrialdean edatutako sarearen menpe daudela. Honek izan nahi dau, ez badaude 5G-arekin, irudian ikus dezakezue antena baten argazkia, ez badaude 5G moldaturiko antenak, ezingo dugu erabili, ezta. Eta aldiz, baldin eta jada badaude instalaturik 5G baieztatzen duten antena hauek, baina gure gailuak ez bada konpatiblea 5G-arekin, berdin ezin izango dugu disfrutatu, ezta, beraz, gogoratu gure herrialdean edatutako sarearen menpe gaudela, eta gure gailuak ere bateragarria izan behar duela, konexioaren aldetik. Eta beste alde batetik konexioaren abiadura, bere desberdina izan daitekeela, beraz, gure gailuaren menpe gaude, 2 gailu baditugu, biak baldin eta badute 5G, gailu hoberenak, segurantzean, abiadura handiagoa izango du besteak baino.
Eta gero kontrolatu ezin diren faktoreak ere badaude, ez da kontutan hartu behar direzenak. Zenbait gailu erabiltzen ari diren sarea, adibidez, ez da berdina gure etxean 2 gailu konektaturik izatea edo 10-15 gailu. Beraz, 10-15 gailu konektaturik badutugu, euren artean repartituko dute konexioaren abiadura hori eta motelago izango da. Ez da berdin hiriburuan edo mendipuntan bizitzea eta ez da berdin edez eguzkia edo egun euritsu bat baldin eta bada, ez da, kontrolatu ezin ditugun zenbait faktore, konexioaren abiadura hori arinagotu, moteldu egiten dutenak. Eta, honekin nik uste dut gaurko saioetxoa amaitutzat emango dugula, eskerrak ematea besterik izait gelditzen, gogoratu, ikuste duten moduan, komentarioen atalean ez dago zalantzarik, ez dut ikusten komentariorik, dana argi geratu delakoan, amaitzearren esan saio hau gustatu bazaizue me gusta delakoari pintxa dio saiokezuela, beti dago ondo jakitea gustatu zaizuen ala ez eduki mota hau. Gustoko baduzue eduki mota hau, hain zuzen suskribatu zaitezkete, doakoa da, suskribatu zaitezkete hurrengoko saioak noiz diren notifikatuak izateko. Eta gogoratu ere bai, gure webgunean, kazetagunea.eus webgunean sartu zaitezketela, inpartitzen ditugun kurtso presentzialak eta bideokonferentzia bidezko kurtsoa ikus ditzazuen, zuen interesekoa baldin eta bada baten bat apuntatu zaitezkeen eta teknologia eta informatikan inguruan arazorik edo zalantzarik izan ezkero, gogoratu ere bai, zuen gertuen duzuen, hurbilek duzuen, kazetagunera deitu dezakezuela, zuen zalantzakin, ala tutoria presentzial bat eskatzeko. Eta hau esan da, ikusten duten moduan ez dago zalantzarik, ez dago komentariorik, beraz, eskerrik asko lagunok eta hurrengora arte.